Orduan, denbora pasatzen, eta ja, zintza joaten institutora, eta institutoan, nengoela, papatea fijatu nintzen motiba. Eta orduan, pasatu zinekan, ez? Jotera. Printzipio eta bai, zaharri berrean, zer gertatu ditzen. Azerratu nintzen, berarekin. Eta karo, zer gai da, hasi ginen, geroz eta konfiantza gehiago egitzen, geroz eta harreman estuagoa, eta baina nola da hori. Eta bai da, ogi masa bat izango balitzen zela, atzen zitzaien mutilean, ikustetzen ikudia, eta, bueno, esan nuen, pegatika aldatu zen, begira da. Vale, bueno, gero egin, adibidez, bai gertatzen da, neska batzuek sumatzen dutela, falopio, trompo eta ometopiko eskultura. Batzutan, kontrakzioa. Kontrakzioak dira, vibrazio azkar eta gauz. Behar duzue irudimena, irudimena. Eskema dira. Baina zer